Beraz, ea zer gertatzen den. Melea berriz ere, Terrezeko entzat izango da. Lerinek sartuko du baloia zuluan. Eta Ordiziarrak berriz ere nagusi, mele horretan oso, Ordiziarrak. Beraia daukete baloia. Beraiena da, baina barruan daude, ez da? Bai, hori da, ez dugu baloia ikusten hemendi, baina entxegua baitatu du Ordiziarren. Entxegua, bai jauna, ederki, besarka dago Ordiziko jokalarien artean. Badirudi Jano Kitschhoff izan dela, taldekideek egin dizkioten keinuegatik edo. Baina, beno, baloia barrura, lehen da biziko entxegua, 5 eta 8 markagailuan. Eta nola ez gauzatzeko aukera. Hori da, ez da ondo hasik, 5. minutua bete baino lehen, ja, 5 puntu. Eta entxegu bat, aipatzen dugu beti ere bonusa garrantzitsua direla baita, eta entxeguak egiten joatea ere, askotan irabazte da, garrantzitsua eta entxeguak hori da, ez? Gogoan du Salvadorreko partidua adibidez, ostikoz irabazi genuen partidua, ez? Baina gauza hauek ere onak dira, ez? Bai, ez dute ontaz asko dakitenak, beraien 22 iriste zean bakoitzen puntuatu behar dezula, 3 puntu, 5, 3, baina, behintzat, bueltatu zuretzela dira puntuekin, ez? Oso garrantzitsu dela. Eta alde neurrean beraien zelaian egon beti. Hori ere ona izaten da. Beraien zelaian normalen ez da arrisku ikoten. Hortxe doa Danik Roll, lehenengo ostikoa, goizekoa, ea zer moduz, australiarra. Baietz esango nuke, eta ez da sartu. Egi esan altueraz ongi zijoan, eta hemen diagonal hauetan ez da erreza izaten, eta ezkale egitu Danik. Baina 5 eta 8, Ordiziarrak aurretik 6. minutuan, eta Josebak esan duen bezala, garrantzitsua da. 5. minutuan horrelako tartetxo bat hartu, konfidantza hartzeko. Eta taldeak orain arte bezala jarraitzen duen. Ostikoz, baloia, Zerrezekoek, Joan Tudela garrapatu du, honek Richard Mogotutiari ederki izatu dute ordean, naiz eta hau lurrera botatzera, ez den lan erreza. Azkenean bai lurrera joan da, Iñaki Susok atzera, Kori Simpsonek ostikoz. Eta presiora joan barrute Ordiziarrek. Hortxe ikusten du Iker Korta eta Josep Jadar izan dira lehenikoak iristen. Ongi Iker, oso ongi Iker. Oso ondo. Asier Álvarez de Blate uste duzela baloi bila joan dena. Gaurkoan lanak izan barra ditut, Asier eta Jano ezberdintzeko, Kontu Richard, mina hartu du, aurreko jokaldin. Ez dakit belauna edo zer den. Babadoaz, laguntzara, ez den gauza hondirik. Sorbaldari heltzen dio, ez? Ez, banka da, bai, hanka da. Iztarra edo agian bokaio delako bat edo ez dakit. Hauke jatzen bada ez da... Bai, ez da eusar gauza izan, benetan mina izango du, bai. Iztarra ematen du dala edo... Bai, ez da. Agian tiroi txarren bat edo... Ez dakit edo bokaio delako bat edo ez dakit izango den. Zer da bokadillo hori, Joseba? Golpe bat eta... Horia, kalmantea edo ditzen geniona, ez? Gehatzen zea, baina etzintza da moio hori da, bai. Bueno, bai, badirudi reflex pixka bat eta borrokara. Bai, hau ziur itzuliko dela, altxatuko da ziur. Mutilo gogorra, Samoarra. Zalen txaloak beretzat. Oso jokalari maitatua, ez? De partidu guztietan dana ematen do, nizintza jo ezer Inigo Aitzakeri jarri, dana ematen do, dauken guzti ematen do, eta eskertzeko. Eta gero gainera kalean jendearekin eta tratu hona duen jendea, ez? Bai, hori da. Ondo ere hori da, Ordizian esan. Bai. Umeekin ere oso tratu oso na dauke, etortzen da entrenamentuetara, erakusten die, eta oso jokalari fine. Bai, jauna, ea urteak izaten dugun hemen egia esan zela, jan eskertzen delako bere lana. Hortxe Ordiziarrak ongi entxufatuta ikusten ditugu. Alare Zerrezeko da baloi hori, zulo abilatu nahian dabiltz. Ondo Lomas, laguntzen Richarri. Atera dute ongi horkeinuan. Aurrera egin nahian, kantarero zen, lurrera joan dau ere. Lerinek, askatu du baloia, ies egin dior, ongi hor, Asier Korta. Lastima, ies egin dior azkeneko momentuan. Hala ere, ongi hor Richarrek ostikoz aurreratu nahi izan du. Azkenean, bauan izan da. Ez? Josef Zan, la uste. Josef Zen, lurrera joan da. Atzera da Nikrolentzat, ostikoz. Ez da oso ortodoxoa izan ostiko hori ez da nahi. Hori da, bere are ostiko horren zegoen eta eskura jontza jo baloia. Bai, zaizko gauzan nahi dezela atera, baina beraien zelaian jarraitzen dugu. Nik uste hori aban izan dela, alban argi izan dela.
Ba, epaiak ez du, horrelak hori gerabaki. Ongi hor. Dani laguntzara azkenean geratu dute. Beraien abana eta partiko 3. melea, eta bueno, aurreko bitan erakutsi deu, gehiago da, ba, hontan ere. Hori da, eta gainera, sentxase bandu, errez egin dutela gainera meletan aurrera, ez? Bai, osea, azkeneko partituetan meletan oso ondo gabiltz, eta bueno. A ber, esate dute inglesak, no scrum, no win, ez? Ba, ez bali maizu meleak irabazten, ez zela partiko irabaziko, ba, orduan gaur garbi dago. Hori da, gure lana hori izan behar da. Eta egia esan begira, eta 3 aurrean, eta atzerritar bakar bat, ez? Esaliteke hor, etxeko arrobitik ere ateratzen direla, ez? Hor aurrean lana egiteko jokalariak. Hori da, ez? Bueno, hemen beti nortasuna ez da sekula galdu, ez? Beti arrobia zaindu da, eta azkenen etorkizune hori da. Ba, arrobiko jendea, eta kanpoko 3-4 tipo, eta hori da. Hori da, bueno, erori eginda, mele hori. Normalean arazoak ditunak, izaten da erruduna meleetan, ez? Nagusia dena, ba, bueno, ez dauke ezer egin beharrik. Eta askotan trekimaio hori izaten da, ez? Melea geisten saiatzea edo, ez? Bai, meletan hainbat historia goten die, ez? Bai, ez? Hor barruan gertatzen den guztia ikusiko bageto, ez? Bai. Azkenen, ez dakit zenbat mele egon daitezke partidu baten, baina, bueno, eta zelai hontan, bale, baina lokatza daun zelaietan eta horietan, beste mundu bat, ez? Bai. Ederki Ibarra Ordiziarrak erasoan. Baloi hori gurea da oraindik. Ongi hor. Lomax eta Kitschhofen artean aurrera egin nahi izan dute. 1,5 metro edo irabazi dute. Azkar atera nahi izan dute hor CRC-koek. Ostikoz aurrera oso onginak isuso. Baloia palmeatuz. Bai, Joanes, oso ondo Joanes baloia lortuz. Eutxik kontuz. Bi hori noa joan da. Bueno, atera dugu baloi hori, Beñi Pein, Dani Krolek aldamenera, Joan Tudela, aurrera egin nahian, ongi, Valentziarra. Baloia galdu gabe. Badirudi galdu dugula? Bai, badirudi baietz. Bai, beraiena da. Atera dute. Oso jokaldi argia pasada bain, zaletu guztiak erdutea bain, eta baiak ere bitatu du. Bai, zaleak ere laguntzen dute, holakotan, ez? Ba, hori da, azkenen bultzaiko garaien ez gira bakarrik zortzi, ez? Azkenen zalego guztiak bultzatzen du aurrerantz eta hori nabaritzen da. Ergi, melea izango du berriz ere, eta gaia guain arteko martxan jarraitzen duten. Horrek usi delen Richard oraindik aurra da, izarra ikutzen, ezagiz, molestimat izango da oraindik. Bai, ez, jokatzen jarraitzeko bai, baina zerbait izango du, bai. Gogoratu, 5 eta huts. Gaudela marka joan aurretik, kanpo Ordizia, 12. minutuan, beste mele bat, sartu du baloia Iñakik. Ongi hor Richardrek atera, azkar harrapatu dute ordea, bizkorri bili dira hor. Bai, oso ondo bilia Ramirez, plakatuz. Joanes Mujika hor baizte garra aurrera egin nahian. Gaure lurrera, baloi Bilaberriz, laguntzara bauan Lomax. Atzera Iñaki Susok, Dani Krol, ostikoa zerura. Josep Jar. Gol pederra hor, baina bizko azti bili da hor. Bai. Airean zegoela plakatu du eta hori zegor golpea da. Josepek ez da ikusi. Azkenean hori da, hor zaila izan barro, ez? Baloi bat zerura, beste aurrera. Hori da, ez? Zerura, beste abera. Azkenean bi begi dauzko bakarrik eta ezin dugu batekin baloiak oran ikusi eta beste jokalaria ikusi biran, ez? Hara, Eusardiaz, joan da hor Josef. Naiz eta azkenean baloia beraientzat izan den, ostiko zor, Tuxaren bila Madrildarrak. Eta gure zelaia sartuko dira, orain arte presio gutxi, Ordiziaren zelaian. Hori da, ez dira, uste ez dira sekula iritsi 22ko zonara, eta bueno, arriskuri gabe. Ederki, kantarero, katerako du Tuxa, arazori gabe hartu dute, aurrera egin nahian, Ordiziarrak, eraso hau geratu nahian aldi berean. Ondo hasier kanpo ateratu jokalari Madrildarra eta Tuxa guretzako izango da bain. Oso ondo. Bizkorra atera du hor. Xapo, ederki, moautu tirentzat, baina ez. Horribila, Xapo, xorro. Beti begiratzen du, ez? Eta hori hona da, ez? Bai, hori da, beti dago beste jokalarien aurretik, ez? Despizatzen badia eta ondo ateratzen bada, aurrera. Eta zergatik ez utzi epaiak?
Zelai barruntzeon. Atera duenean. Hori da. Zelai barruntzeon eta ordien ez diotzi. Ederki hortxe, joantu delak baloia bera Iñaki Susorentza, Dani Kroll, aurrera lastima! Zulua egina zen, bai, azkeneko momentu harrapatu da lurrera bota dute, Asier Alvarez deulate orain aurrera egina jandabiena. Jano da ustez goin txartu dena. Gaurkoan aipatu dute, arazoak izan behar ditugula, bi hauek ez berdintzen, kasko berdina eta biak bizarra. Bizarra eta antzeko... Gorpuzkera edo altuera, behin bai. Ba hortxe, burrukan, bi taldeak. Epaia jokoa. Ez dakit zaidan bitatzen, retenido delakoa, baina bueno. Guri. Bai. Xapore arrenka ikusten dut, zelai erdin, ez dakit. Bai. Bueno, golperen bat agian, gure baino gehiago. Ez da izango. Ez diru die solarri ez. Ba, zigor golpea. CRC-ko entzat. Hori, tuxa jolastuko dute, eta, bueno, beraiek egin duzen tux guztiak irazte dituzte. Konfiantza daukate tuxan, eta hortan jarraituko dute. Guk meleekin jarraituko du, eta beraiek tuxekin. Hori da, eta markagaian horrela jarraitzen badu, arazoik ez. Hori da, 5 eta 8 gogoratu 15. minutuan gaude. Eta bai, xapok mindu, hor laguntza eskatu du. Bai, ez dakit, aldaketa aldatzen eskatzen ari zen, edo... Agian odola izango du eta odola gatik izango da aldaketa? Ba, agian zauri aldaketa edo. Santos hasi da hor. Eserlekoa mugitzen, ekaitza da beroketak egiten ikusten dugu, eta bai, odola dirudi ez? Hori da. Orain normatiba berriarekin odolakin ezin da jolastu. Eta aterako da, ekaitza bat aterako da. Gehienea 10 minutu dauzke. Zauria sendatzeko. Ba ez. Bera bakarri zikatrizatu du, eta gadu noa. Ekaitza goeneko erropa motzarekin zegoen, baina ez, elorri hau ere, bai, Richard gogorra dela, baina... Bai. Jonander Krender ez da makala, ez? Ez. Hau ere oso maitatu da gaina... Ordiziarra da goeneko, esaken ezake. Oso ongi hor, Josep Jadar baloiarekin, zelai guztia du aurretik, bera bakarrik aurrera egitea erabaki du. Lastima, azkeneko unean horrankatik harrapatu dute. Abiadura ederra du Irundarrak eta frogatu du hor, Joanes Mujik Armaiztegerra zuzen hor, paretaren aurka ongi. Geratu dute, laguntzan hor ordiziarra, baloi hori hortik atera dugu, Iñaki Suso hori. Nik uste hori zigorgota izan dela. Bai, oso garruia ez da izan, hori. Beraiak bete baloia. Lastima galdu dugu, baina baloi hori gure daratzorik gabe, Asier Korta baloiaren zain, ederki. Bere lengusorekin jolasten do. Iker Kortaren zat. Bakarrik aurrera egiten saiatu da, agian ez da egitostiko batetzen erabaki hobe izango hor. Azkenean Dani Kroll lurrera joan da. Ongi hor, ostiko zurrundu dute baloi hori, eta presiora ordiziarrak. Hori da, presioa eta zele guztua okupatuz, ez? Ostikoa zerura, Richarretza da baloi hori. Buf, golpe derra jaso du hor belaun aldean, plakaje horretan. Altxada, Bai, ez du denbora askori behar izaten, muelle derra kontra soan. Ongi hor, zelaia dugu, jokalari asko, Ikerrek ederki askatu baloia Janorentzat, Kitschhoff, berriz ere Ikerri, behintzat ongi egin ditu gauza baloia ez galtzeko, baloi hori gurea da oraindik. Ez, uste baloia galdu deula? Galdu egin dugu. Bai, beraia daukate? Bai. Atera dute zulotik, aurrera egin nahian, ongi hor. Mikel García eta Gogan Lomax. Hitz egiteagatik, zigor golpea pitatu dira Madrid Lerrei. Oso ondo esplikatu du epaileak, eskuaren kinoarekin. Hitz egiteagatik. Hori da. Epaileari ezin zaio zer esan. Hori da. Ba begira, isilik ez egoteagatik, zigor golpea ordiziarrentza, Dani Kroll prest. Eta lehenengoa kale egin du. Ostiko zaiagoa zen agian, ez? Bai, hori da, beste eskinan zeon, eta hau sartzeko moda. Hori ikusten dugu beize Richard, zelai erdian. Eta beize beiztar berdina, ezkerrak beiztarrean ari zaio laguntza ematen. Bueno, badoa Dani, asmatzen duen orain honetan.
Zuzen, bai, jauna, oraingoan bai. Barrura, beraz, 3 puntu Ordiziarrentzat, 8 eta huts. Lehen zatiaren erdira iristen ari garenean 9. minutuan barrenagoatz. Eta, zutitu da, Richard, bueno, ostikori, baliatu dute. Hori da, azken hitz egiteagatik 3 puntu zure aurka, ez? Begira, ez? Gauza hori ditu, errubia baita ere, ez? Oso garrantzitsua jarrera eta... Bai, epaia lezintzaio zer esan, eta esaten maiozu, horrek dauken prezioa hori da, ez? Eta bigarren zatin edo hemen jarraitzen bado protestatzen, seguro, txartela hori eta taldea utziko du bat gutxegoekin. Ederki, Ordiziarra baloiarekin, Jano da hori aurrera egin nahian, Boban Lombak zentzat, Zelanda Berritarra lurrera, ongi hor laguntzara, joan Tudela, hau ere gogorra da, Iñaki Suso baloiarekin, azkar ibili dira hor, bere bila joan dira, Pozuelokoak, oso ongi Ordiziarrak lekua garbitzen, Ies egin dioko niri oso leku arriskutsuan. Jokaldi arriskutsua. Ordiziarra arka, kontuz, jende asko dago hor. Eta... Atera egin du? Ensaio de castigo pitatu do. Nola zigorren txegua? Pentsatzen dut, izango zala plakai altu bategatik lepotik heldu diolako. Bai, hori da esplikatzen epailea, hola egin du, lepoko pin hori eta bai hori da. Bestela, normalean zigorren txegu horiek izaten direlako, denbora asko daramazunean hor, ezta? Bai, bueno, entxegua egin bartzuen eta plakaje ilegal batekin geratu du, beraz. Bai, hori da, ez? Entxegua da eta erabaki hona da, ez? Ensaio castigo edo dena da, zuk, akzio hori egingo ez bazenu, entxego izango zen. Garbi, hori da. Orduan, ensaio castigo da. Ergi eta begira, ez? Azkenean, baloi bat galdu, eta horrelako, lehen begira, baloi bat berreskuratu du eta entxegua momentu batean, kontrare gertatzen dira, ez? Baloi bat galdu eta besteak ere ez daudelo. Hemen dena jolasten dugu ez guk eta beraik jolastu dute, orduan historia berdina. Hori da, ostiko horretza zuen gainera Vázquezek, arazori gabe barrura, beraz, 8 eta 7 aurretik jarraitzen dugu, puntu bat gora, Anpo Ordizia eta Zaleak Txaloka, beraien taldeari. Orain arte bezala jarraitu behar dugu, despiste besterik ez da izan. Madridarren etxegua, beraz ea. Bai, nik uste gehiago gehala, ez? Eta, bueno, bai, eta frogatzen ari gara, ez? Bai, hori da. Ez badezkeu akatsa hauek, bueno. Ergi bostiko, zatera dute hor Ordiziarrek. Ongi hor lastima. Tuxa peitatu do, epaileak, gure alde izango da. Eta Richard berriz ere hor atzean geratzen ari zen, Mi uste honek azkenean aldaketan amaituko duela, Ez dago euneko unean, Ez. Txapo prest, Tuxa ateratzeko, gogoratu 22. minutuan gaudela, eta 8 eta 7 Ordiziarrek aurretik, CRC Pozueloren aurka. Txapo baloi atzera, ongi hor, Iñaki Susok, Dani Krolentzat, Josef Jadar, lurrera joan da. Kontuz bakarri dijo, oso ondo laguntza hor. Asier Alvarez deulate, lurrera joan da Ordiziarra. Baina erore egintzeko baloia. Eta kontuz, ez da itezela urruti egiritxi hor Rostikoz. Baloi bila. Azkenean Dani Krolek hartu du. Ongi mugitu da hor, baina harrapatu dute. Baloi horrek gurea behar du, ezin dugu. Hor baloi galdu oso arriskutxo izango litzateke. Badakite Madrildarrek eta ergi burruka egin dute, baina ongi atera du Iñaki Susok. Mikel García lurrera. Eta berriz ere eraso antolatzera. Atzera. Kori Sinsoni, Kori Gostikoz. Zerura baloia. Bai. Lastima hor, lehenengoan harrapatu du Madrildarrak. Baina, Kori bera zuen hor, zai dagoeneko. Bankarekin jolasten dute. Asier Kortak, Dani Kroli, honek ere Ostikoz aurrera. Buf. Zelako Ostikoa bota du. Bai, zelako Ostikoa eta zaila zen gainera hor baloiari matea, Ongi hor, Asier Korta, baloia aurrera. Eta alde batetik bestera dantzak gabiltz. Zigor golpea gure alde, aurrean zeren jokalari Madrid guztiak, Ostika bota duena atzen zegoen eta danak zeuden aurren, orduan itxaron bar da, Ostikoa jotzen duenak, beraiek aurreratzea. Hau da, Asierrek Ostikoa bota duenean, bere aurretik jendea zegoen. Hori da, ez, Madrildarrak bota duen Ostikoa, Madrildarren aurretik jendea zegoen. Orduan, jende horrek ezin du presioa egin. Itxaron barra duka, atzean dagoena, Ostikoa bota duenak edo atzeago dagoen batek aurreratzea. Aurrera iristera, ez da? Hori da.
Eta hori da, mele, ostioka bota duen leguan, edo zeko golpea, baloi hori da lekuan, eta aukeratu dugu melea. Nola, gehiago gehan melea. Eta orain arte meleak ateratzen ari diren bezala. Hori da, gure alde melea, eta... Erabakitzen zuduna, eta beraien zelaian sartzen gara berriz, beraz, ea, zer gertatzen den. 25 minutuan sartzeko, 8 eta 7 markagailuan, Ordiziarrak aurretik. Jendea, hemen lasaitu da, ez dakit partidu arresa ikusten duen, edo... Bai, markagailuan gerturatu zaizkigu, erreza denik ere ez nuke esango oraintxe. Egia esan giro hotza du gaurkoan, aurreko astean bezala xe. Hori da, neguko giroa. Bai, eta horrek ere ez du laguntzen. Aurrera egin nahian Ordiziarrako, erasoa. Pile dauke baloia. Antolatzen oso ongi hor Madrildarrak, baina kontra egin diote Ordiziarra bai jauna. Richard dago hor, baloian entzai. Harrapatu du, Iñakik emandako baloia, aurrera egin nahian Samoarra. Lurrera joan da. Oso ondo, bai, Iñaki iriki baloia bestaldea. Ui, lastima hor, ies egin baina, bueno, ez du galdu ongi hor joantu dela. Horrein laportu dute baloia beraiek, ez dakit nundi sartu den bai, albotik edo. Aldamenetik sartu da. Lerinek atzera, 8 zenbakiarentzat, braska dugu, lurrera joan dago ere. Beraiek daukete baloia. Min hartu da, geratu da, braska lurrean. Baina, Pozuelo gerasoan jarraitzen du Ostikoz aurrera. Urrun baloi hori, Dani eta Asier baloi bila. Asierrena izango da, arazorik gabe harrapatu du. Ostikoa botako doain. Eta Ostikoz lastima hor, gertu atera da hori. Beraientzako izango da tuxa. Eta 22 barruan, ez? Hori da, bai, 5 metro faltako zezki sartzeko, eta tutxo oso arriskutxua. Ba, bai. Ea, defentsan ere azti biltzen garen. Pentsatzen dut mol bat egin gutela, tutxa irabazita gero, irabazten badute. Eta aurrera egiten saiatu, metro batzuk irabazi, eta hor dagoeneko gerra. Hori da. Adarrak sartu eta gultza, ez dago besteik. Ez dago gehiago. Eta uneren batean zulo bat irikitzen denean, aprobetxatu. Batera dute tuxa, arazorik gabe, baloia jetxi dute. Eta ez, molik ez, bakarrik saiatu da, lurrera joan da. Kontu zoain defentsan. Orain pixkanaka, aurrera egin nahian dabiltz. Lomas etzegon horrondo, abantaia da markatzen epaia beraien alde. Horra 10 metroa irabazten, txarraka. Hor darraite. Eta jarraitzen dute, eta abantaia alde dute gainera, beraz kontuz jokaldi honekin. 5 metrora daude oantxe. Baloia atera nahian, mugitu egin dut orain beste aldera, Vázquez, ongi utzi dio hor, baloia. Zenbaki txikia dut ez da gure orden hori, lurrera joan da. Eta lehenko lekura itzuli dira. Hori da, jaleo guztia zeon lekura junda. Hori da. Ongi, Ordiziarrak, baina gogoratu, jokaldi hauek oso gogorrak dira, tentsio handia bizi da hor. Gerturatu egin dira hor. Oso gertu ditugu, entxegu marratik oso gertu. Metro batera daude. Ongi mugitu dute hor baloia, baina Ordiziarrak azti. Eta dropa, agarrak, Vázquezek eta barrura. Hori da, ez? Ba, bueno, ikusi du... Oso garbi ikusi du, ez? Bai. Hortxe baloia iritsi zaio, horrean zio magia, esan du... Hori da, ez? Beharak ikusi du bere taldek ez zintzola ensaia lortu, esan du, ba, bentsat 3 puntu seguru die, eta venga. Eta 8 eta 10. Ba, gira, horretik jarri dira, markagailuan, CRC Pozuelokoak. Bai, hori da, ez? Oso ondo hasi geha, bosbargen minutuako bost eta huts, ematen zondana poliki ezala, eta azkenen bitia. Baina gogorra. Kore Simpsonek altzkar atera do bala erdiko sakea, eta tuxa beraien alde. Ba, 8 eta 10. 29 minutua iristen ari garenean, aurretik jarri zaizkigu Madrildarrak, drop horri esker, Vázquezek sartutako drop horri esker. Tanik ere odola dauke. Joño. Hauan, ez dakit izango duen hortzen bat, edo... Bueno, dirudi, zela iradola berrezera arazorik gabe, Ordiziarrak beroketa lanetan ere ikusten ditugu, ongi hor, baloi hori gurea. Oso ondo Jano kartu du baloia. Eta kantarero gatera duen. Baugan Lomax aurrera egin nahian. Oso ondo. Eta Richard. Berriz ere aurrera, geratu dute. Hau ere beti bezala aurrera. Bai, ez du gehiagi aldamenetara begiratzen,
Ez, honek badaki zinden bide motzena. Hori da, lerro zuzena. Hori da, zuzen. Bueno, beraien abana izan da, baloia lapurtu nahi zutenean, eta bueno, beste mele bat. Hor da Bildani, odolaki, bueltaka. Medikua era jonda. Gainera, hoko odola ez da oso ondo gehatzen. Bai, gehiago kostatzen zaio, istea. Eta hor barrun entzin da zer jarri. Hori da. Banbererako prest, bi taldeak, Iñaki Susok sartuko du baloia. Eta guazen berriz ere frogatzera gehiago garela aurreko lan horretan. Ba, honetan, ongi egin dute bultza madrildarrek. Hori da. Erorik zaio baloia Joani eta beraien lapurtu dute baloia. Eta lapurtu egin digute, beraiena da, ostikoz aurrera, zerura baloi hori. Bi taldeak bila, ea nor, eramaten duen. Erorik zaio baloia aurrerantz, Fili. Beraia daukate. Ba, epaiak esan do. Lehen beraia, ba ez do pitatu. Fileen abana, beraien apitatu do. Eskerrak. Bueno, beti deziko dira kontra izan, ez? Hori da, ez? Hori da. Ba, 30 minutuan aurrera goaz, 8 gogoratu horretik jarri direla madrildarrak. Eta melea guretzat, orduan, ez? Bai, hori da, gurea melea guretzat da, eta behar oain erakusten deun gehiago gela. Hori da, egizan, azkeneko honetan, ongi egin dute bultza madrildarrek, eh? Bai. Ez usteko narrabatu dituzte, ordiziarrak, eta ez den tonika bilakatzen hori. Ez dakit ordiziarrak konfiatu diden, edo esan dute, bueno, ja irazita daut, eta listo ez, baina lan egin barra dau, mele guztietan eta gontu guztietan. Bueno, orain honetan bai, ongi nahi zuten egin dute, baloia atera dute, oso ongi Iker Korta lastima hor lurrera joan da, ordiziarra, aurrera egiten saiatu ala ere. Ongi horra xerra lola edulate orain honetan, beste ordiziar bat, lurrera. Iñaki Susok. Oso ondo danik inbestalderantz. Niretzat oso ongi zulua dagor. Arriskatu egin dira horrostik horretan, baloia galdu eta beraiena da. Danik hartu du baloia, hemen jolastuko do gain alde honetan, hemen presio gutxiko dau, oso ondo Dani, baino ez jun bakarri, kontuz. Bakarri joatera bakidu lurrera joan dazkenean, baina baloi horre gure gardu, ezin dugu baloi hori galdu. Baloia galdu du. Bagaldu egin dugu. Ikaragarrian nola bilatu duen zuloa hor. Hori da ez, oso ondo, Asier Korta plakajea, oso ondo hemen. Eskerrak Josef, plakaje horretan, bide guztia aurretik zuelako madrildarra galare aurrera jarraitzen dute. Geratu jokaldi hori azkenean, baina arrisku asko, Joseba? Asko, gaina, eta hor daude, behize. Eta ikaragarria da gainera nola, lehenengo talka horren ostean nola egin duen aurrera, ez? Hori da, bai, pixka frenatu da, baina behize motorra arrankatu du eta aurreran zunda. Eta bakarrik zegoen, eta ez zegoen nino horran. Hori da. Bintza tuxia gure alde, oain arte ere tuxetan ondo gabiltz, eta bueno. Bai, jokaldi estatikoetan fin gabiltz gaurkoan, horre jarraitzen duen, gogoratu, 8 eta 10, aurretik madrildarrak, 8 eta huts. Juan gara, 8 eta 10 orain. Xapok, tuxa. Asierrekin aurren, hori da, ondo Asier. Vale, ongi hor Asier, eta molbidez orain gu gara aurrera egin nahi dutenak. Atzera atera du, Iñaki Susok, Kori Simpsonetza bakarrik egitea erabaki du, lantzaia zuen hor Zelanda berritarrak, lurrera. Oso ondo, Korei. Iñaki Susok baloia atera, eta berak, ostikoz aurrera. Hori ez dakita barri izan dio. Bote arraro bat ere mandio baloiak eta... Baloia atzerak erori da, baina gero aurrek agunda. Eta hori, abana izango litzateke? Ba, egi esan ez dakit abana dan edo ez dan. Baloia berez atzera erori da, ez? Atzera hori da, baina gero bote aurrera orduan ez da izango. Bazkezek, ostiko, zerura. Oso ondo, Iker. Oso ondo, Iker Korta. Ostikoz, aurrera, hor ez da gordiziako inor. Iker hor presion. Bazkez berriz ere baloiarekin. Ongi hor, oso Iker Korta. Berak botau baloia eta begira, bera joan da. Puntu berberera. Oso jokalari ausarta, naiz eta 70 kilo agian ez ditu izango, baina txiki da, baina oso ausarta. Eta gogoratu behar dugu nazioartean eta esperientzia den jokalaria dela azpiko maietan, beti, ez? Hori da, bai, oin arte beti onda eta bere entrenadoreak oso kontentu da berarekin, oso jokalari fine da, ona eta, bueno. Ederki baziur gehiagotan ikusiko dugula, lehen taldearekin Altamira Iker Korta. Zenbat urte, Joseba? Ba, uste, 19 urte hauzkela. 19 urte, jo.
Nik 32rekin ausartuko nitzateken hor erdia sartzera, Ez. Gaina hor ja momentu baten uste maezu ja, oso zaila da bertaratzea. Ergi, jokoak aurrera jarraitzen du, Tuxia, keinu egin du arrazkar ateratzearena, baina ez, pazientziarekin hartuko dute. 35 minutura iristeko gara. Bai, Tuxia dauke 22, eta bueno, aukera hona da, barrua sartzeko, bigarren entxegua, eta ia markagailun aurretik hartzeko, ez? Hori da, atxeen aldira joateko modu txarra ere ez delako, ez? Ez, hori da, ez. Konfiantza pixatekin, aurretik goaz, venga. Oso ongi Ortiziarrak, jokaldi. Oso ondo, Asier, baina kontuz Asier, bakarri dijoa, ez dako laguntzarik. 22 barruan, sartu du Asierrek baloia, Iñakik berriz ere. Richarri, oso ongi Richard, aurreraino, eta barrura! Eta entxegua! Ikaragarria, 3 tipo zituen bizkarretik zintzilika, eta hala ere ikusten genuen iritsi egin behar zela. Bai, behak ikusi du entxegu marra nuntze honen, eta jando, honeaino noa. Zuzen erorita ere, besoarekin iristen naiz. Hori da. Bai, jauna, ikaragarria Samoarraren entxegua, eta orain txasi ari ginen esaten, atxeen aldira, aurretik joaten bagara hobeto, begira, oraingoz bai. Bai, hori da ez, futbolen gol psikologiko edo delakoa, arrokian ere ez, aurretikoaz, eta azkeneko minutuen entxegua sartu, eta... Bueno, ez dakitena da, Richard, bida, eta errenka dago hendik. Eskerrak errenka dagoen, bestela? Bai, hori da, errenka dago ez balitz, jontzaitez gabitxera zer egingo lukeen. Baina, beno, Adanik asmatzen duen, 3 puntu gehiagok tarten lasaixego emango zibulako, 13 eta 10 rune honetan, 15 eta 10 jarriko ginateke, Danik asmatuko galu. Hori da, eta bi entxego gure alde. Horendik ez dugu bonusean pentsatuko, baina bueno. Baina hor dago, hori ere garrantzitsua da. Bai, jauna, barrura da nire nostikoa, ez du galerik egin orain honetan ere, eta 15 eta 14 minutu falta direnean lehen zatia amaitzeko. Hori da ez, markagailuan aurretik jarrikea, eta, bueno, hola jarraitzen deun. Azkeneko 3 minutu terdi falta die, eta nobedadik balima da, gure alde izan da dira. Hori da, egia esan, horre egon da momentua, bai, atzetik joan gara, baina onartu behar du lehenengo zati honetan ordentziak gehiago izaten ari dela. Bai, izan dugu pajara antzeko bat izan dugu. Hori da, despiste txiki bat eta garesti ordaindu dugu. Orain uste Tuxi gure alde dara, jotalari horiak eman dio da. Berriz ere, xapo keinu egin du baino. Marrikoak ezagutzen dute dagoeneko, azkar mugitu dira horre. Bai, xapo hor dago beti, ala minima esaten den bezala. Baina beti egiten du proba lehenengo, egiratu. Eta besteak azti badalin badu, bueno, lasai, aterako du. Azkenen bi aukera dauzkezu, ez? Baina askotan lehenengoa jende asko gaztu egiten du, ez? Hori da, oso ondo joan. Oso ongi hor Ordiziarrak. Atera egin du hor baloia. Dani Kroletzat, ostikoz aurrera. Arrisko hausatuz. Beraiek ere berdin. Sánchezek ere ostikoa botatzea erabaki du. Gure behar du baloi horrek ongi hor Ordiziarrak. Lurrera joan dira Filek. Laguntza badauke, hor dago baloia gure alde. Bai. Ez du baloi hori galduko, ez. Iñaki dago pres, Koreiekin joazten do. Ongi hor, Kori, oso ongi, lastima botea. Lastima, bai. Horixe du Rubiko baloiak. Rubiko baloiak eta zelai honek, ez? Bai, bi gauzen nasketa da. Hori da, lokatza balego igual horkatuko zen baloia eta beak hartuko zen. Ies egin dior kontuz, Juser Jadar baloiarekin, ea hortik azkar ateratzen duen, bai, harrapatu du ostikoa. Oso ondo, Jusef. Eta horregazten esaken duen, eta pozten gaitu Jusef zelaian ikuste, ez? Azkeneko urtean edo urteetan izan duen zorte txarrarekin, ez? Hori da, ez dakit azkenen sorbala zemat aldiz poskatu duen, baina, bueno, beti edago hor. Hori ez da ban izan. Ba, bai, oso asarre zaleak. Ez da ban izan hori. Oso asarre zaleak. Riera da epaia, Kataluniarra. Epaiekin nik uste aurten ez daukela bat ere sorte honik. Oberenak direnak edo suposatzen direnak oraindik ez dira hemendik pasa. Alhambra Nievas, Ortega, ez ditugu hemendik ikusi. Egia esan, guk trauma moduko agenuen, aurtengo denboraldian, mele bat geratzen zen bakoitzan, gure errua izaten zen beti, ez? Hori da, ez? Beti gure errudunak eta ez dakiz zepartzen den. Oso ondo melea. Ongi hor. Bai, Joan, ondo. Izarrekoak atera dute, 21 zenbakiak, klapet dugu.
aurrera egin nahian dabilena. Geratu dute 22 marra gainean ditugu, minutu bat geratzen da lehen zati hau amaitzeko, 15 eta 10 gogoratu, Ordiziarrak aurretik. Guazen horre ustea eta golpe ingabe. Lerinek atera du baloia, atzera Bazkezentzat, honek aldameran mugitu du. Pase txarra, oso ondo Iker. Kontuz, zuloa duk, ez? Erointzaile baloia. Ez, epaiak jokoa geratu du hor. 20 segundu, lehen zatiaren arauzko demora maitzeko. Azkeneko jokaldia izango da. Bai, ez da, itxura guztia du. 15 eta 10. Ez dakit jolastuko deun, edo kanpoa botako deun. Gure zelaien gaude, ez dugu arrisku nahi, eta bazpare. Bai, eta aurretik bat, beraz. Bai hori da, ez? Berai daukete presa guk ez. Banbenerako pres, bitaldeak, Iñaki Suso baloiarekin. Sartu baloia, ongi Ordiziarrak. Bizkoratera da baloia hori, bai. Kontuz, azkeneko 2 miletan arazok izan diteu. Gurea da baloia. Nire ustez soberena kanpo botatzea da. Ongi palmeatu hor. Hori da kontuz. Ikaragarria, eskerrak. Ies egin dion baloi horrek. Hori da, eskerrak. Izan deun eskapa da. Eta beste despiste batean, Hori da, azkenen beraien akatsak. Ai, ama, begira, ze gauza txikiagatik, 15 eta 10 goatz, eta ez, 17 eta 15. Hori da, ez, 15 eta 10 eta eskerrak. Bai jauna, bueno, esan dagoa, itxura ona, oraingoz taldeak, bigarrengoa horrela jarraitzen duen, eta azkeneko honetan izan duen despisteak ez diren errepikatzen. Hementxe gaituzu 10 minutu barru, bigarren zatiarekin. Beasaingo Xiba moda dendan, zure estilora egokitzen gara. Hementxe gaude, bigarren zati hasteko pres, gogoratu 15 eta 10 markagaioan Ordiziarrak aurretik, eta partidu hon bat ikusten ari garela, Ordiziarrak fin da biltzala, baina hor bi despiste, eta betiko moduan despisteak oso garesti ordaintzen ditugula, ez, Joseba? Hori da, horrezko mailan despisteak asko patzen die, eta eskerrak azkeneko jokaldin egin izan deun eskapa horrekin. Bai, 15 eta 17 batekin hasi gintezkelako, lasai. Bueno, kontu 15 eta 10 aurretik garela oraindik markagailuan, eta Ordiziarrak erasorako gogoz atera direla, atxeen alditik. Baloia galdu deu, beraia daukete baloia, kontuz hemen. Aldaketarik ez, ezta? Ez, Ordiziarren partez ez, eta ikusten dugu min hartutakoak zelaian jarraitzen dutela, beraz. Hori da, beraien artean ikusten dut Gastoni Barburu, 18, Gernikan egondako Uruguaiarra. Hori da, eta pentsatzen dut, aurreko batagatik, biagatik edo hiruagatik aldatuko zutela, bueno, joango gara. Bata horrek usten dut, biare bai, irua izango zen. Irua izango zen, beraz, Jamasek utzi du zelaia eta Ibar Buro, uruguaitarra, sartu da zelaian. Oso ostiko ona botado Dani Krolek, eta beraien 22 gaude. Oso ongi. Baina, zerbait hona ateratzen den, jokaldi honetatik, eta pixka tartea, zabaltzen joaten garen gogoratu, bi entxegu egin ditula Ordiziak, beste bi beharko lituzkela bonusa, erasoko bonusa eskuratzeko. Molbidez aurrera egin nahian, CRC Pozuelokoak. Oso ondo gatu dugu aurreneko bultzada. Bigarrenarekin dagiz, azkenean baloia atzera botatzea erabaki dute, ostikoz. Eta kanpora joango da zuzenean. Bai, da kanpora zuzenean eta tuxak gure alde, beraien zelaien eta arriskoa egiteko pres. Bai, baina beno, ea, azti biltzen diren. Ordiziarrak, Prestor, Xapo, tuxe ateratzeko. Horai arte fin ibili gara tuxetan, baita meletan ere. Ea horrela jarraitzen duen. Ongi hor, Kitxotek, arazorik gabe. Hartu du baloia. Eta beste aldera bila, ongi hor. Josep Jadar aurrera egin nahian, lurrera joan da Irundarra, galdu egin dugu baloi hori. Lastima.
Ordiziarrak, Madrildarren erasoa geratu nahian. Lerinek baloi atzera, Ostikoz Bazkezek. Iker Korta baloi horren bila, arazorik aberrapatu du, Ordiziar gazteak. Aurrera egite erabaki du oso ongi Iker. Oso ondo Iker. Asierra Bartelateri utzi dio, hau lurrera. Eta berriz ere, Iñaki joko antolatu, zatzera Danirentzat, Dani Richarri, eta honek, ongi utzi dio baloia hor. Joanes Mujik Armaiztegiarrari, metro batzu egin ditu lurrera joan da. Eta Richard berriz ere, baloiarekin, Korirentzat, Ostikoz, Filentzat. Arra, lastima, azkeneko botea. Hori da, baloi honek. Eskuan zuelako dagoeneko, Bai, baloi honek duena hori da, ez dakigula nora egin behar duen botea. Eta batzuan alde izaten da, gutxien espero duzunean, eta beste batzuetan erreza ematen duenean kontra izaten da. Hori da, ez, bueno, beraien abana izan da, melea dauke gure alde, eta bueno. Eta beraien 22 barrua, beraz, ongi. Beraiek 3 aldatu dute, agian arazoak ikusiko zituzketen. Agian hori da, ez, ikusi dute meletan lanak izaten ari zirela, eta pixka bat freskotasuna, indarra, haragia sartzeko. Ez du gizon txikia, Ibarburo, eta... Ez, eta gaina esperientzi duna da, eta jende honek badaki, 40 minutu jolastu behar ditu, baina 40 minutu atope. Ba, Ordiziarrak, oraingoz ongi mele horretan, ongi Richarrek, Iñakirentzat, Iñakik Daniri, Danik... Ongi hor mugitu dute, Josef eta Korik baloia, ongi askatu du, lastima! Erori egintzaio baloia Asier Kortari. Erori egintzaio hor, Asierri. Lastima, jokaldi bikaina zelako. Baina zaila zen hor, gainean zuenia jokalaria, eta beno, 4 minutura iristen, 15 eta 10 aurretik oraindik. Melea beraien alde. Eta aipatzekoa, betiko moduan min hartuak ere baditugula, ez? Jeremias botatzen dugu faltan oraintxe. Hori da, bai, sorbalda izurrotu dauke, eta noiz zema demora dauken. Bergi esan lan ikaragarri egiten du Argentinarrak defentsan gehien bat, ez? Bai, hori da, ez? Eta gaina, bueno, errubian badakizu urtero, 2-3 tipo lesionatu bat. Denbora batean, hori hilabete batzutan galdu behar dituzula, ez? Hori talde guztietan pasatzen da, eta normalen lesionatzen die, aurpegiek egin ematen dutenak, ez? Horra atzean egoten direnak ez dira sekula lesionatuko, baino... Hori da. Ergi, hortxe, melean sartu dute ongi Ordiziarrak, baina bizkor atera dute baloia Pozuelokoek, Richard hor, kontrolera ongi geratu dute, Dani zen markatu. Baloia lapurtzea jundu Richard, baina ez lortu, eta beraiek hankarekin kanpora botako dute. Ba ez da aterako baloi hori, Asier Kortak harrapatu du. Hemen jolastu barute oain, hemen jolastu barute. Zuloa dago hemen, ongi Ikerrentzat, Iker Korta baloiarekin, ongi egin du hor mugimendua, ies egin dio lastima baloi horrek. Hori da, baloi hori intzaio aurrerantz, berai dauketea eta abantaia. Sánchez da orain baloiarekin hortzegona, kanpora atera nahi izan du Josefek, eta atera dute Josef eta Janoren artean. Tuxa beraz. Edo melea, barkatu. Kexu dira Madrildarrak Ikerren abana dela eta, baina bueno, beraiek baloia jolastu dute, abantaia junda. Hori da, galdu dute, eta baina bai, abana garbi izan da, ies egin du baloiak aurrera Ikerri hor. Txapok atera du, atzera, ongi, joan duela baloia, Suso, Kroli, Josef aurrera egin nahian, lurrera joan da, Irundarra. Lastima hor, baloia galdu, baina... Argi ikusi da, eskua sartu dutela, epaia aida esaten hori, eta atzigor golpea gure alde. Eta, bai, bota egingo dugu. Bai, ni botako nuke bai. Bai, ez pixka bat, bosteko tartea arriskutsu da, entxegu batekin atzetik zaude berriz. Hori da, ja, sartu ezkeo 8 puntu die, eta ja... Eta entxegu eta gauzatze batekin ere atzetik jarraituko luke. Hori da, bi jokaldi izango dieke, buelta emateko markagai hori. Berki, bai, ikusten dugu, bai, Phil eta baita Ikerrak ere uda edateko baliatu dute laukera hau, eta prest da, Dani, hortxeoa. Aurrenekoa utxe egin du, baina beste guztik sartu ditu. 3tik 2 daramatza. Bai, barrura da nire nostikoa. Eta hortxe 3 puntu gehiago eta aipatutako 8 puntuko tarte hori eskuratzen dugu. 18 eta 10. Ondo hasi ditugu piztatik, aurreko zaten entxegua eta bain zehor golpea. Eta orain tarte honek bai ematen digu agian konfiantza hori edo margen hori entxeguen bila joateko, ez? Hori da, ez? Ja, beraie bi jokaldita daude eta goazen aurrea. Erki, ba hostiko zor, Asier Alvarez de Blatek hartu baloi hori aurrera egin nahian, azkarra izatu dute lurrera joan da.
Iñaki Susok atzera, Dani Krolentzat, Ostikoz, australiarrak. Dagoazen presiora, zele guzti okupatuz. Hortxe doaz, Richard eta Joan presiora. Zerura bota du. Ez da bate Ostiko ona. Beraiek hartu dute baloia, eta behize Ostikoa. Eta berriz aurrera doaz, Phil Hashford, baloiaren bila, arazorik agarrapatu du, Zelanda berritarrak, eta ongi hor. Badoa. Ostikoz, bera bakarrik, oraingoan bai, harrapatu du, oso ongi Korirentzat. Lastima bakarrik geratu da hor, Zelanda berritarra. Baina ordiziarrak ongi laguntzara eta berriz ere erasoan. Baloi atera nahian Iñaki Suso. Atzera, Dani Krolentzat. Danik bauan Lomaxi. Baloia lapurtu digute. Da kontu zoain kontrarasoa. Jano ikusten detan, min hartutare. Bera egina baloi hori aurrera egin nahian dabiltz. Abana egin dute, melea gure alde. Ederki. Bera ipatu duzu, Jano min hartu ez dut ikusten. Josef ere hemen dago, medikorekin edo fisiorekin. Bai. Bueno, entza sorbalda ez da. Hori da, ez dakit jaiz. 3 aldiz uste sorbalda boskatu duela eta... Eta horrek ere bildurra emango du ez, esan dut zuri, berari, ez? Hori da bai, ez? Plakatzea juteko oraien ez dakit, psikologikoki ere bildurra izan barrezu, ez? Ez dakit. Pentsatu barrak ez du, daukezula zure korputzeko zona bat edo... Bai, ahula dena edo, ez? Eta... Bueno, kontua gaurkoan frogatzen ari dela, bildurrik ez duela, plake jatara joateko. Eta hori da, behar duguna. Hori da. Ba, Melerako pres, bi taldeak, gure aldekoa izango da. Iñaki Suso baloiarekin, da ikusten dugu. Ekaitza da, beroketak egiten ari dela. Bai, pitzatzen dut xapon partea zaterako dela. Azkenek ordu erdia jolasteko. Hor Iñaki Suso, galdamenera. Dani Krol, Josef. Ongi hor, Kori Zuloa dago hor. Filek, hortxe behar dugu. Filek bosgarren martxa hori. Eta zer, hori zer. Ez uste zer izan danik, ez, justu, Ostikoa botatzeko garraien plakatu dute, eta, bueno, plakaje ona izan da. Lastima ba. Ona zan, aukera ona zan. Hor Filek marra ondoan bosgarren martxa sartzen duenean, normalean. Normalean barruraino juten da. Normalean barruraino iristen da Zelanda berritarra. Ostikoara zuzenen junta kanpoa eta tuxa beraientzat. Ba hortxegu, kantarero, tuxa ateratzeko prest. Arazorik gabe, molbidez aurrera egin nahi, baina hori egin dira. Berriz ere joku antolatu nahi dute Madrildarrek. CRC Pozuelo, gogoratu gorkoan, Anpordiziak aurrez aurre duena, Ibarburo, Uruguaitarra baloia babesten, atzera. Bazkezek Ostikoz. Bi taldeak baloiaren bila, ea zer gertatzen den. Ongi hor, Asier korta! Oso ondo, Asier, Ikerrekin joaztu. Ikerrek orain, baloiarekin, Iker aurrera egin nahian, geratu dute hau ere. Ikerrek gaur entxai usaia dauka. Hori da, ez gaur ba, ni... Bai, usaia badu. Ea zer gertatzen den aurrera baloi hori, baina ez, jokoa gelditua zegoen dagoeneko. Eta lehen aldaketa, 23 zemakiarekin, Dani Aizpun, behasain darra, aterako da zelaira. Eta, begira, epatu Ikerrek entxe usaia zuela, Ikerrek atek aldatuko dute, Iker edo Asier izango litzateke. Asier egian edo Fil, ez dakit, zenen... Josef. Ba, begira, Josef hor min hartu du. Bai, hankan errenka dator. Ematen. Ba, Dani Aizpun, behasain darra, Josef Jadarren ordez, zela iratu dena. 11 minutuak gaude, 18 eta 10 Anpordizia aurretik, CRC Pozueloren aurka. Txaloak, Josefentzat. Ez dakit aldakan edo, ez dakit nun sinalatu duen beskuarekin eta... Bai, honek ere, bai, izarrin guruan, zirudien bazula zerbait. Josefek txaloak eskertzen ditu. Eta zigor kolpea, Dani botako duena. Bazuzen eta indartxu, eta bai, barrura, 3 puntu gehiago, 21 eta 10. Anpordizia aurretik markagailuan. Eta tarte handia da, baina ezin dugu lorik hartu, hori ikasi dugu. Hori ikasi dugu, ezin dugu lorik hartu, eta bueno, Dani Krolek 5 ostiko bota ditu makieta, eta lehendabizikoa kale egin du, eta ondoren... Danek barrura. Egia esan, aurreko astean Ikerrek, aipatzen zigun, talde batek ostikatzaion bat izatea, gaur egun oso beharrezkoa dela, eta garrantzitsua dela, eta guk alde horretatik Danik badu
segurtasun hori edo sendotasun hori, ez? Bai hori, ez Dani gaina azkenen, berrogei uz zuazen irazten eta 60 uz zuazen irazten, sartzea erresa da, ez? Baina partidua oso gaizki doanean eta berdintxo dijonen puntu horiek asko bali dute, ez? Eta presioa handia da, ez? Hor gainera, zelaia isilik eta... Bai hori da, ez? Zelaia isilik, danazuri behi da, Ergi, aurretik Ordiziarrak eta Madrildarrak aldaketa bikoitza egin dute. Entrantzai eretzaio gustatzen zelaian ikusten ari dena eta pixkat... Ama ostekoa mugitu nahi izan du, ez? Salazar atera du, Espainiako selekzioarekin 50 aldiz jolastu du ja, veteranoa, baina oso esperintzi asko dauke eta oso jari ona dana. Ergi, eta ikusten dugu, ekaitza da ere, prest dela ateratzeko. Zelaira gerturatzen ari da, eta esan dagoa, Xaporengatik pentsatzen dugu izango dela aldaketa. Zigor kolpea gure alde, eta bize makileta. Eta berriz makileta, eh? Bueno, 14 puntu bi jokaldi, eta gero ja, nahi bitzatea hemen dia aurrea bonusan bila. Entxauaren bila, ez? Hori da, bai, bonusan bila. Bai, joño, 11... Bai. Bai, hobeto 14 11 baino, eh? Hori garbi, baino... Bai. Aldaketa egiteko baliatuko dute, eta ez, Miguel García gatik aterako da, Xapo pasako da, bigarren postu horretara. Orpokatzailea pasako da Xapo, eta ekaitz arroen bezala. Hori da, eta ekaitz bat lanak egiten arituko da. Hori da. Batxalo baita Naparraren ere, Miguel García, eta badu, berriz ere Dani, ea, 6. asmatzen duen. Indarrez justu antxean, baina iritsi da. Eta zutik, zaleak, puntu hau ospatzen, 24 eta 14 minutuan. Begira, gainera, aipatu talde hau nahiko bipolarra izan dela azken denboraldi eta erdian. Batzuetan oso ongi, bestetan makal, baina egonda zerbait izan da, bigarren zati hasieretan oso lokartuta egon dela taldea, ez? Oso une txarrak igaro ditugu, disgusto asko eman dizkigute bigarren zatien hasierak, eta gaur begira. Bai, gaur oso ondo goaz, ez? Bai. 15 eta 10 bukatu dugu lehen eta 9 puntu sartu jau eta 14 puntuz aurretik. Entxufatuta, atera dira Ordiziarrak bigarren zati honetan, Ostikoa urrunera, Sánchez garrapatu du. Ostikoz aurreratu nahi izan du, Iñaki Suso garrapatu beharko luke baloi hori bai, baina gainean zituen bi dagoeneko, hala ere. Kanpo atera dute. Saiatu da hor defendatzen ongi Ordiziarra. Eta horkeino itxusia 8 zenbakiak. Gauza soberan daude, ez da? Hori da, 8 zenbakia nahiko bero-bero atera da gaur. Eta, bueno. Bizka beroa izatea ona da, baina azkenen temperatura hori neurtu imar da, ez? Ez, eta temperatura horrek balio behar du taldeari gauzak emateko, ez? Horrelako... Hori da, ez? Horrelako tontakeri batean txartelu bat eraman dezakezulako talde bat gutxi gaurekin utzi, ez da? Hori da, ez? Eta hartzak azoaz gaina. Bakantanero katera dutuxu hori, ongi hor! Ongi edo gaizki, Madrildarrak, eta Joan Tudela garrapatu baloia atzera utzi du, ongi mugitu dute hor. Beste aldera doa, Txiker Korta, Bizkor hor Ordiziarrak. Dani Kroltzen, ez Dani izpuntzen markatu lurrera joan da. Hemen daude jokalari guztik zai. Eta orain beste aldera, Dani Krol. Oez, Joanes Mujika markatu. Joanes Mujika hormezti garra da, sartu da oso ondo Joanes. Baliek, hemen daude danak. Eta beste aldera orain, goazen hor, Richard, Ostiko... Berozi, abiadura handi harrapatu du. Iñaki Suso, katzera, Dani Krolentzat. Han jolastu Dani, oain da zure momentue. Oain da, bai. Zulo gila zebin horrek zailtzuen, hor mugitu baloia, Joanes Mojikarentzat. Eroin zaio baloia. Lastima, lurrera zijoala, ies egin di baloiak. Epaia jokua geratu du hor. Eskerrak eman beharko ezkidugu epaiari. Epaiari, bai. Gaur ezinkak ejatu epaiarekin. Bai, hor kexea egitera joan zaio zerreteko bat, hartu den erabakiagatik. 8 berriro ere. Zigor kolpea, eta berriz, goatz, puntuen bila. Ez gara fidatzen, Ez dakit, bueno, pentsatzen dut. Nik uste, 24 eta 10 agian badela unea tuxaren bila joateko, ez? Bueno, Santosen nahiko ditu 3 jokaldi eta utzi beraiek. 14 gehiru izango ziren 17. Eta gero jamendi aurreia, pentsatzen dut, tuxa jongo dela, eta... Egia esan, bai da egia, oraindik 16 minutua dela. Hori da, oraindik asko falta. Oraindik asko falta eta posible izango litzateke honi buelta matea, ez? Bueno, hortxe da Dani, asmatzen duen.
Ba, ez esango nuke, ez da sartu. Albora junda. Bizkorratera nahi izan dute, zerrezekoak, badoaz. Berezala egin gaude. Ez dago presiorik. Eta gozen aurrera antzez. Asier korta hartu du baloi hori. Dani Izpun, lurrera, desaindarra. Nogi hor presioan. Plakaia altu izan da, baina bai da epaia markatzen. Oso ongi hor Richard, ies egin du. Atzean utzi nahi izan du ongi. Asier Alvarez Deulate baloi harrapatu, zaila zen. Baloi hori heltzea. Baina jabetza mantentzea lortu du. Abantaia gure alde. Laguntzan hor. Bauan Lomas baloi hori atera nahian. Atera du azkenean, atzera, Dani Krolentzat. Eta droparen bila joan da. Bai, dropa gotzatik abantaia geneukan, edo dut baina. Bai, ez, baloia gurea da. Baloia gurea da, eta bain beraiek itzeketatik, 10 metro aurrerago. Ba, oso ondo, bagoazen 10 metro aurrerago. Epaiaren keinue garbie da, hola indo, eskorekin, itzekitagatik, 10 metro aurrerago. Eta oraingoan bai, bota egingo du. Eta 3 puntu hauek lortuta. Dani gostiko aukal egitea arraroa izango litzatekelako. Bai, orduan bai, entxeguen bila joaten garen bonus puntu hori lortzeko. Ikaragarria partida jokatzen ari zara, irabazi. 4 puntu eta askotan ematen du bonus bat. Puntu bat ez du zertarako bali horrek. Edo ez dela ingarrantzioa, denboraldi bukaeran, zenbat gogoratzen garen galdutako bonus ez. Hori da, ez azkenen puntu hori ematen du gutxi dara, baina azkenen 22 partidu eta 22 bonus asko. Puntu asko dira, 22 puntu hori da. Bai, arazorik gabe, Danik barrura, eta 27 eta 17 puntuko tartea. Eta, ez dakit, hemendik aurrera zein erabaki hartuko dituen Santosek. Adiez hor beran daude orain Hernani eta Barcelona, eta biek partidu bana iragiz dute bakarrik, baina Barcelonak 12 puntu dauzke eta Hernanik 6. Eta partido bakarra irazita, ez? Biek partido bakarra irazita eta azkenen bonusen asuntokin, notatzen da. Beraz, aurten Hernanik borroka asko egin marko du mantentzeko, ez? Urterik zaien agian, ez? Bai, asko eta asko egin marko du, bai. Erasoan hor Ortiziarrak ongi, Joan Tudela, bakarrik doa. Errezena bera jarraitzea zen, baina harrapatu dute. Zaila zen jokaldia. Alboan ez zuen inor. Eka Xabada sartu da bain. Baina hortxe jarraitzen dugu. Iker Korta. Iker Korta! Lastima, ez du baloia lurra jartzea lortu. Gure alde zehor golpea, abantaia daukeu, eta bai, orain bai. Eta entxegua. Aipatu du Iker entxegu saia zuela eta hortxe gertu izan du bere debutean gainera. Lehen da biziko taldearekin. Asierri uste izan dela. Bai, azkenean bai, Asierri izan da. Bererentzako dira, besarkadak. Eta entxegu gehiago 22 eta 10, orain bai, entxegu batera gaudela bonus puntu horretatik. Hori da, ez? Oain ja bonusa, ez da baitzeki, ja. Eta bigarren zatearen erdian gaude, 20. minutua. 22 eta 10 Ordiziarrak aurretik eta ostikoa, Danirentzat. Haure sartuko do, eta bueno, a ver, bonusaren entxegua... Bai, eta esan liteke... Bai, beraiek ja, uste ja, partidu ja bota dutela, ja, ez? Orduan, hain behar dugu hau aprobetxau eta laugarren entxegoa sartu, 5 puntu etxea eta zerkapenen, playoff hortan sartzen gehan. Sartza lortzen dugun, bai jauna. Zaila egon behar da urten, Bai, ez dago talderik hor punta-puntan joan dena eta... Eta guztia oso elkartuta daude eta normalean hor 5. postutik bera jauzia handi bat egoten zen eta aurten esan liteke talde asko daudela hor oso junto eta bai, azkenean 2 daudela, baina beste guztiak oso gertu daudela, ez? Bai, hori da, ez? Azkenen partidu bat irabazi edo galdu, sartzen zera edo goran edo beran, ez? Danik? Bai, barrura, beraz, 24 eta 10. Daramatza, ez dakit, 8 ostiko botata eta 6 sartuta edo. Bai, 2 kale egin ditu, bai, 8tik 6, uste dut. Bai, zelai hau gaina magira dautatzeko osona da, ez? Ba, hemen ez dago lokatzik, ez dago putzurik, ez dago... Bai, eta jokalari tekniko bat entzat, ez? Bai. Gaina ikusten dugu, berain ritualak eta oso estudiatuta dago guztia, oso errepikatuta, ez? Hori da, ez? Lehen Trebijano garaien, lokatzatzeon... Beste nortu bat izango zen orduan, ostikatzea, ez? Lokatzatzeon, putzuk... Bere xarmare bat zuen, ez? Bai, romantitismo puntu batera, bai, ez?
Baloia hor, ies egin dio Sánchezi, alare harrapatu azkenean, 12 zenbakiak, klapet... 12 zenbakiak batera eginda hori berria. Ez 22 da, barkatu bai. Hori da. Klapet. Ez tegigu 12 garren kamiseta ez zaion sartzen edo... Bai, ez da horrelakon bat, edo maniatikoa izango da gizona, 22 gustatuko zaio eta... Edo norbaitek etxea mantzon edo ez dakitze partako zan. Aratzoi, futbolean beste 5 kamiseta dituzte bakoitzen zat, ez? Hori da, ez? Hemen bakarra da, eta bueno. Eta listo. 24 eta 10. 23 garren minutura iristera goatzenean. Richardreke askotan 6 naiz eta 6 bezala jolastu, beti 8 zenbakien jolasten do, ez? 6 ez da jo sartzen. Ez zaio sartzen. Ez zaio sartzen. Bai, gainera aurten 6 postuan desente partida jokatu ditu, ez? Bai, hori da, ez? Oier goia egonda 8 bezala jolasten. Eta bea 6 bezala. Bai, Joane baita egonda 8 bezala. Bueno, Joanek Richardre jolastu dezake, bai 6, 7, 8. Horiek dira bere postuak edo, ez? Hori da. Ez dakit ze ari den Richard. Pantaloiak, parrakak jatxik. Bai, iztarrera berriz, ez? Bota diote horre reflexa, eta... Bihar ezango domin gehiago. Parrazkari da. Bai. Baina melerako prest. Eta oier goia aipatu dugu, Imanol Aldanondok ere, azkeneko partiduetan asko jokatu du, paper bikaina egin du gainera, zer ditugu, min hartuta edo, ala... Oier goia uste dauzkela 3 txartel hori, orduan partidu bateko... Zigorra edo. Zigorra dauke, eta Emanole komentzauken sorbalda pixkatiko juta eta bazpare esan du... Bazpare ez da, atxena hartu eta... Ederki, beharko bai dugu denboraldi osoan zehar. Ostiko zor, atera nahi izan dute azkenean joan Tudelak eskuz, lurrera joan da, zelai erdira gerturatzen Ordiziarrak, 34 eta 10, 25 minutuan. Ba, Joanes. Joanes, Mujik Arroaiztegiarra, fin dabil gaurkoan borroka ederki egiten ari da mutila. Oso ondo dabil gaur Joanes bai. Atzera, Dani Krolentzat, Iker Korta, Xapok, honek ere korrika egiten badaki, lurrera joan da. Oso ondo Xapok baloia liberatuz, Jano doiko baloiakin. Jano da, baloiarekin kanporatera nahi dute. Beha, zalantza ditut atera dote duten, Azkar jolastu dute beraiek, Xaporen teknika erabiliz. Eta bain? Ai, gurea da baloia. Richardrek hartu du baloia. Hau beti bezala aurrerantz. Aurrerantz, lurra zapaldu arte. Ongi hor Ordiziarra, baloia berriz ere mugitu, eraso antolatuz, Dani Kroll. Lastima, kanpoa juntzaio Zuzanen. Kanpoa juntzaio baloia. Eta ikusten dugu, aldaketa berri bat. Ander Alberdi behasain darraterako da, arrobiko jokalari, 19 urtekin, 18 urtekin. Eta horrez, bueno... Eta aurreko postuetan jokatzera gainera. Hori da, ez, ahi ez, Frantzian pro 14 edo danen, 23 urte izan arte ezin dezu jolastu arroin bezala. Ez dakit, mutuan asunto bada edo, baina, bueno. Eta postu gogorrak dira, ez? Bai, azkenen 18 urtekin, ez dut esango ume bat zeanik, ez? Baina, bueno, parean izango Salazar, azkera 36 urte, bere urten bikoitza. Eta ederki gogortuta dagoena, ez? Hori da, ez? Eta nahi izan ezkero, kilonetan min asko egin daiteke, baina, bueno. Bueno, hortxe, Ander Alberdi, Beasaindarra, zelaira, debuta egun berezia beretza, ziur bizi guztian gogoratuko duela, eta Xaporen ordez, sartu da. Jon Ander Krendek utziko du zelaia, eta nola ez hau ere jokalari maitea, txaloa beretzat. Partida bikaina egin du gainera Elorriotarrak. Honek beti ematen dodana, beti errenkateratzen da, ezin zaio zer eskatu. Hau bai da, gerlari horietako bat, ez? Hori da, ez? Horentzako ez da batxedenik, ez? Eta ikusten dugu Inigo Marotias ere zelaira ateratzeko prest dagoela. Lehen melea Ander Alberdirentzat, eta ongi Ordiziarrak melea beraientzat izan da, hor Txekori Simpson aurrera egin nahian, berriz zutitu da, eta aurrera jarraitu du. Eta berriz, bigarren aldiz. Eta berriz. Hau ere ikaragarria da, eta gero gainera ikusten zuta muti apala da gainera, ezta? Eta gezurra ematen du, duen indar hori eta duen kemen hori, ezta? Bai, hori da, ez? Eta ikusten zuta da, tipo bat, 80 piko izango ditu, 1 kilo baino ondo emandako. Ondo jarrita, bai. Hori da, ondo.
Baina gero jarrera ez da oso mutil jatorra da, ez da tratuan oso edukazio handikoa. Hori da, bai, herrian ere oso estimatua da, eta jendarekin ez dago inongo horrezoik, eta... Baina gero zelaian duen indar hori eta potentzia hori ikaragarria da. Horretarako ekartzen ditugu atzerritarrak, ez? Hori da, ez, puntu plus hori emateko, ez? Azkenen Goierri bakigu oso eskualde txikia dela, xumea, eta bueno... Eta txikia garela, hori da. Hori zigorru elkartearen trauma, betiko trauma, ez? Bai, txiki, ikusten dugu baina Iker Korta edo Asier Korta edo ez dakit Dani edo Iñaki Suso edo ez dakit, eta ez da inorrek bat 80 neurtzen, ez da inorrek 1 kilo, ez da, ez. Eta lokara onak ditu, kemendunak, oso taktikoak, teknikoki oso jokalari onak, ondo ikasitakoak, baina zentimetro falta dugu. Hori da, eta kiloak ez. Beno, ez dakit, hori belaunaldi kontua izango da. Agian hemen dibosturdera 8 kaiku agertuko zaizkigu, eta... Hori da, ez. Joanes Lerma eta konpainia saldu ziren bezala, ez? Etorriko dira, ez? Eta bitartean ziur hauek gainera lana ederki egiten jarraituko dutela. Horrek uste dugu horberan... Joane, Xabi Lerma eta Mikel Mate, hoi irukotea. Begira. Ze iru. Guardia zarra. Bai. Eta beti lagunteko pres. Eta zenbat poz eman dizkiguten gainera. Ba, aldaketa, Richard Muagotutia guzten du zelaia, Txaloa gonetzat ere, Inigo Marotia sartu da. Eta Txalo zaparra ondia gainera. Eta berak ere eskerrak eman dizkio zalegoari. Eta entxegoa, kontuz, bai? Ia, horrela den, iritsikote da. Ez, baloia horreizten horreran. Bai. Bueno, bain dibauzko, minutu. Oraindik 10 minutu ditugu, 28garrenean gaudu, 38 eta 10, eta lortu ezakegu eta lortu behar dugu. Gaur, bonusa gaurkoan oso gertu dago, eta ezin daiteke horrelako aukera galdu. Hori da, eta lortuko dugu, zigur nago baietz. Gerki, politia izango litzateke, gazte hauetakoren batek entxegoa lortzea. Bai, ez, armaiak beteta daude, eta, bueno, arro egoteko momentu bat, ez? Ani sartu dut entxegoa, eta nire herrien, eta jende guztiaren aurrean, ez? Hori da, eta pixka bat, eta jarraitzeko ere gauza horiek indarra emango dute. Ba, hortxe bultzak abit taldeak, arazorik abatera dute Pozulokoak, alare ongi, harrapatu ditugu hor, atzera, ongi sartu hor joantu dela baloia moztera, baina arazorik gabe bota du kanpora. Azkar ateratzeko ari zaio Phil keinu egiten, hemen bakarri nago. Hemen zegoen Phil baloia eskai, baina guazen lasai horrendik badare 10 minutu. Eta pixkanak ere lortu dezakegu, ez? Behar dugun entxegu hori. Ba, entxegu bat jokaldi bada eta listo, sartuko dugu. Ederki, 30 minutuan sartzeko, 10 minutu falta dira. Eta ikusten dugu aldaketa bat izan dela. Ba, ez dakitzen... Taldeko kapitaina zen gainera. 6 ez dakitzen den, biak bizarra daukate. Oain ematen dien bizar horietako modakoak. Bai, eta sarre doa gainera, Bai, keinu txar bat egin dio. Bai, keinu txusi bat egin dio, ordiziko Eixirleko antzegoen norbait, ez dakit. Oso ondo, Iñaki, eutxi baloia galdu gabe. Ordiziarra burrukanan bonuseko entxegu horren bila. Ongi hor, Joanes Mujica lurrera. Ander, Albertik hartu baloia, oso ondo, Ander, baloia galdu gabe. Amasei hori, noa erori da. Noa erori da, amasei hori. Aldamena atzera, lastima, Ikerrek harrapatu du baloi hori. Ongi Iker Korta, alare, gainan zituen bi dagoeneko. Ordiziarra baloiarekin Joanes Mujica da orain. Aurrera, Ander Alberdi eta Baugan laguntzara. Ongi hor Ander hor, garbituz. Baloi horre gurea behar du. Aida Dani baloia eskatuz. Jadar baloiarekin. Ondo, Iban. Josef. Ongi hor, Asier Alvarez deulate. Ezerezetik atera da, erditik aurrera zuzen. Dani Kroll, Kori Simpsonentzat. Zaila du hor, baloi hori mantendu eta hortik atera bar dugu. Guazen, bai jauna. Iñaki Suso, Ander Alberdi. Ongi Ander baloiarekin aurrera egin aian. Oso ondo, Ander. Honek ere pozak eman bar dizkigu guri. Urreko urteetan. Jano Kitschhoff, baloiarekin aurrera egin aian, lurrera joan da Bauan Lomax. Joan Tudelak azkenean, bera agarri pixkanaka, ez? Hori da, metro. Bagoaz, metro. Azkenean iristen garen. Berriz ere, Iñaki Susok, aldamenera. Jano eta Bauganen artean hor tren ederra. Hori da, metro bat irabaziz. Ai, da, niri erointzaio baloia. Lastima, bai, galdu dugu. Habana, eta hor, Habana adirazia zegoen,
Zertarako heltzen duzu, eta berriz ere sortzia izan da, berriro ere sortzia, ez? Erreta dago braska gaur. Bai. Horri bilegi atxarraka metroa irabaziz, eta azkenen aldaketa bikoitza, eta... zenbakia... Harrison, eta amazazpia, Soler. Eta bi jokalari, aterako dira... Kantarero. Bai, Kantarero. Joño, batzuen aurreko jokalari izateko itxurarik. Solerrek, ez da? Zenbakia bai, amazazpia. Bai, amazazpia, bueno. Eta beste galeko atera da. Bai. Hidalgo uste dela, atera dena. Eta ikusten ditugu Mikel Aizpurua, Ugaitz Aranguren, eta Kepa Zamakola, zela ira sartzeko prez gaurkoan guztiek izango dituzte minutuak. Hori da, ez? Bueno, goazen aurrena laugarren entxegua sartzea. Uste hori garrantzitsua dela, Uste jokalarian minutuak izan behar dituzte, baina gaurkoan bonus agertu dago eta lortu egin behar dugu. 7 minutu geratzen dira. Eta gero goazen, jokalari ere txaloak ematea, ez? Iker korta bati, edo Asier korta bati, edo, bueno, banaka aldatu eta zaleen txaloak jaso ditzaten, ez? Horietaz ere gozatu dezatela, ez? Bai, hori ere zaindu beharreko gauza die, ez? Dana eman duen bati oso ondo joan, defentsan. Gero aipatzeko baita ere, Kepa Zamakolaren kasua, ez? Eibartik egarretako jokalaria, pixka bat behar genduen hori, ez? Zentimetroak ekarriz edo, kanpoti jokalari gazte bat, oso gazte, eta Jano iritsi arte, bueno, azpiko maila batean jokatzetik, 80 minutuak horrezko mailan jokatzera pasatu den jokalari bat, ez da? Hori da, ez? Azkenen Eibarren ibilizan oso ondo, baina, bueno, horrezko maila B eta honen artean diferentzi salto oso ondia da, ez? Eta ez, baita nahi du, ikusten dugu bainez, Ander Alberdi edo Iker Korta edo, karo, lehen taldeak edo eta gorago egon, salto emateak edo eta gehiago osatzen da, ez? Osaiet, minutu asko izan dituela eta ongi egin duela bere papela, oso ondo egin du, ez? Eta txalotzeko modukoa dela, Kepak aurten egin duena. Orain Jano dago eta, bueno, ez? Orain beste egoera bat du aurretik, ez? Jano horre beste plus bat ematen du, ez? Oso ondo, Mikel. Oso ongi, bueno, sartu direnak aipatu ditugu, atera direnak, Baugan Lomax, Ugaitz Arangure bere ordez, Asier Alvarez delate atera, Kepak hartu du bere postua eta Mikel Aizpurua sartu eta Iñaki Susok zelaia utzi du. Melea izango da... Oda partidiko melea, ez? Ja, partidua erabakita dau, baina bonusa dau jokun. Hori da, eta 5 minutu besterik ez dira geratzen, 34 eta 10, 35 minutu oraintxe, eta bultz ordizi, lortu behar dugu bonus hori gaur, bai jauna? Oso ondo melea hau. Gazte mordoska bat gainera zelaian, polita dau ikustea ere, eta ziur beraik ere frogatu nahiko dutela, horre goteko eskubide osoa dutela. Pozuelo gaur, bai, Iker Kortak gaur... Keinu txar bat egin du. Bai, bultza kara itxusioa jaso du hori Iker Kortak, azkar atera du horko hori Simpsonek, Etxegut marratik gertu, eta Etxegua! Bonusa. Bai jauna, Etxegua zelanda berritarrak, begira hor, Ikerri jokaldi itxusi bat, bizkor atera dukorik, pim, pan, pun, Etxegua, ordiziaren zat... Eta 5 puntu, ez? Eta 5 puntu, hori da. 5 puntu markagaioan eta 5 puntu potxikora, bonusa, dagoeneko ziurtatu da dugulako eta gurea delako. Hori da, ez da, ze keinu itxusie eta egin du beste jolari Madrildarrak Ikerri. Ez dakit, plakatu dion besotik heldu dion edo lepotik edo oso keinu itxarra. Itxusia izan da, eta begira, Etxegoa kontra. Eta ikusi, lehen tontaki bat egin dute, 3 puntu kontra. Oin beste tontaki bat, eta 7 puntu. Ederki bota dulako hor, Danik, eta 50 bat eta 10. Joseba, zenba denbora, 50 gorako markagailu bat ikusi gabe hemen. Ez dakit, Uste dut azkena Cisnerosek ez ote zuenekin? Agian, bai. Ordiziaren aurka, ez? Bila bete hori izango zen, bai. Cisnerosek, gure aurka. Ez dakit iritsi ziren, baina hortxe gontzien, partidura gogorra izan zen. Gaurkoan ordiziak 50 bat puntu, 50 bat eta 10, 36 minutuan, eta orain bai, esan liteke aurretik duguna, jokalariak disfrutatzeko, eta jokalari gaztauek minutuak hartzeko direla, dagoeneko lanak eginda duelako. Hori da, ez? Partidua esan deike irabazita daula, 5 puntu dauzkeula, eta bain, gozatu, eta alba da, hori da. Etxeko batek Etxegua esartu eta txaloa jaso. Bai jauna, hortxe lan horretan zebilen Dani Aizpun, baina geratu dute. Pozulokoak, baloiaren jabe,
Ateren mugitu egin du baloia hor, Romerok. Erasoan jarraitzen dute. Lerinek atzera, Amairuarentzat, Barrero da. Oso ondo sartu da, baina ere intzai Ongi hor, Ander. Oso ondo, Ander, oso ondo. Ander Alberdi behasaindarra, debut egunean gaur. 18 urte, esan duzu. 18 urte eta bat postuan. Debuta eginez. Oso ongi da. Zelarko pasea indon, Corey Simpsonek. Polita egin duen Dani Krolentzador. Hori teknika da, ez? Bai, hori da nork ezin du egin, ez? Oso ondo, Iker. Oso ongi hor. Entxego jota zaio, bai. Gazti, eta etxegoa izango da. Etxegoa izango da, edan hor genuen. Bere lenguzu sartu da, bueno. Asier Korta, begira. Ikerrek hasitako jokaldea, Asierrek amaitu du. Korta entxegu bat izan da, goiti bera. Hori, goiti bera. Ederki, Asierren entxegua aspaldietzen bat sartzen gainera horrek ere beharko zuen hor. Hori da. Segurako, abea, gaur hemen dago goierri guztie, Ugaitzara guren, Zaldibikoa, Ander Alberdi bezaingoa da nire bai, Joanes Ormeztigarra, Iñaki Suso, Mikel Aizpuru Ardiziarrak, Izaldarra falta die gaur? Gaur Izaldarra falta eta Segamarrak ere bai. Eta Segamarrak Jaun ere bai. Jaun eta Jose Javier ere, Segamarrak. Ere bai, min hartuta daude biek eta, bueno. Hori da, Lazkau eta Segura, falta zaizkigu ez? Seguran Asier Korta dau. Asier Korta Segurarra da. Bai, Seguran bizida bai. Seguran bizida, hori da, baina Ordiziarra Seguran bizida. Eta, bueno, eta Lazkauko, ez dut uste. Bai, Jon Barandiaran izan zen. Hori da. Baina hori min hartuta, zer da Jon? Ja, bigarren toten hasi da jolasten eta ja hemen dago. Hasi da martxa hartzen. Bai, hasi da martxan, ja. Bai, jokalari interesgarria zen gainera, zentimetroak oso ona. Bazio, remendik aurrera ere, Lazkautarra segituan ikusiko dugula hemen. Horixe rugbiak goierrin izan duen arrakastarik handiena, Ordiziko kirol bat izatetik, eskualdeko kirol izatera igaro dela, eta herri txikietako jendeak, ingurueko herrietako jendea ere etortzen dela. Bai, hori da, ez da bakarriko ditziko taldea, ez? Azkenen da goierri osoa, ez? Eta, bai, bueno, eta kanpoa guten txanen, nabaritzen duzu, ez? Edo Palentzia joan ginen, edo Santanderrea, zehola herri guztietako jendea. Hori, kuadriak herri guztietako jendeak ikuste dituzu, kuadrietan. Bai. Ederki, bueno, aguare hasi gara, hor emozionatzen, ja. Ba, ja ez dakigu nun izango da kopako finala, baina ja siga, ja martxan jartzen, ja. Bai, jauna. Bueno, egia esan, onartu behar dugu, kopan bide zaila izan behar du lan pordiziak, Bai, kopan azken sailkatu horietan sartu da, eta adibidea hori. Bai, Salvadorren kontra, eta Salvadorrek daramatza ez dakizema partidu 30 edo ez dakizema etxein galdu gabe. Eta galdera bat, irabazi aldugu sekula Pepe Rojon? Bai. Behin, ez da? Behin edo bi aldiz. Bi aldiz bai? Bai, bi talden aurka uste. Batak eso zengon aurka. Eta beste Salvadorri bai, Bai. Bueno, bai, hurrengoan horrela izate, eta kopan aurrera egin dezakegun. Badirudi norbait min hartu da dagoela, ez da, Joseba? Bai, beraietako jokalari bat izan da. 40 minutu gainera bete da. Ez dut uste bai gau gehiagi luzatuko duenik, ez? Ez, orain azkeneko jokaldie pentsatzen dut jola hasiko dutela, eta ia bukera emango die paiak. Bueno, behintzat ez duen inorren min hartu hor. Hori, ez, gaina, momentu hauetan ja da. Bai, horrelako momentu batean min hartzea. Emaitzara bakita da, eta ez do penamezi, ez dakit zaidan, Eki Fanlo Marrazaina, epaiarekin. Bai, izkuna gari dira hor. Ekik dio minutu bat falta dela. Euskalduna beraz, Marrazaina. Bai, Eki Fanlo, Irundarra, eta beste aldean Bartolome Gastizarra. Eta epaia? Riera Kataluniakoa da. Kataluindarra. Hau ere buelta batzuk gonde dituzte, epaiek, Bai. Askotan jokalaritaz gogoratzen gara, ez da bidaiak eta esplazamentuak eta hau ere buelta batzuk emango dituzte, ez? Bai. Ez dakite, azkin ezen nola biliko dien, jokalarik ez. Jokalarik normalen autobusek ordu asko jaten dituzte, ez? Bai. Baten bidaia ordaintzea erreza baizaten da, 25 ordaintza baina, ez? Hori da. Bai, min hartu da, jokua hasi dute, baina jende asko ikusten dugu, Bai, ero egintzaio ekaitzi baloia. Melea pitatu du beraien alde. Alare, eserita dago, beraz ez dirudi ezer larria denik. Eta, jarraitu egin nahi du epaiak, Melea, adirazi du. Gogoratu, 58 eta 10.
Anpo ordizi aurretik, eta gaurkoan 5 puntuak poltsikoan, bonus eta guzti. Joanek ere mina ertu du, dirudi. Handago eserita. Bai, han ere ondoan dago. Belerako prest, Lerinek sartu du baloia, bitaldeak bultzaka, Lerin berak harrapatu du, ongi hor ordiziarrak, Iker Korta gainean zuen konturatzerako. Ez zen Iker? Ez, Mikel zen, Mikel Ezpura. Mikel Ezpurua zen. Milerdia. Horiek ere badauk eta ausardia, ez? Agian taldeko txikinak eta ondoan dituzten... Eta adibide oso hon bada, Asier Korta gainera, ez? Hau da, 2 metroko armarioei, gainera botatzeko ikaragarrizko gaitasuna du. Oso ondo Iker hortxe, oso ongi hor defentsan. Atzera baloia. Aurrerean egin nahi handabil, zagonek dagoeneko zentzu handirik ez du. Partidaren ondarretan gaude, 58 eta 10. Bukauta doia partidue. Bai. Pentsatzen dut baloia gelditzen denen. Amaitu egingo dela, baina... Amaitu egingo dela partidua. Pozuelokoek pixka bat markagailua makillatu egin nahi dute eta aztarritzeko, ezta? Hori da, oreare jokunda. Hori da. Horrai die, metro irabaziz. Ongi hor, Mikel Aizpurua baloia, ostiko zaurrea, lastima. Arritzeko, abraska berriz ere. Ze arraroa, ez? Bai, arraroa, ez da egit, gaur zego saldu duen, zerbait pikantea, edo. Auskalo, bueno, azkeneko ontsegoen lortuko aukera dukeu. Bai, ea zer gertatzen den hor, ordizarra baloia atera nahian. Ikerrena izango da bain txegue. Bai, ea horrela den, lastima gaitzi egin dio baloi horrek. Ostiko zaurrera, eta hor min hartuta, ikusten dugu, Dani. Dani da bai. Kortak baloia. Ostiko zaurrera. Kanpora ez dio nahi bezala eman, eta hau amaitu egin marko dugu edo zer. Hori da, amaitu da bai. Amaitu da. Zaleak zutik taldeari txaloka.